Bidasoako itzuliko azken etapa bukauta, jakin nahi izan dugu zer behar den holako itzuli bat antolatzeko. Beraz, Antxon Mendia antolatzailearekin hitz egin dugu. Kirol aldetik ikusi duzu oso pozgarria izan doala, italiarrak, belgiarrak eta frantsesak nahiko ondo ibili dira. Nik esango nuke Bidaso itzulia aurten asko zobeto, iaz baino asko zobeto izan dela. Naiz eta italiarrak gehienak indartsuak izan eta maillot gehienak eman. Baina, bueno, hala ere, hemengo ezken finean izarri laugarren egin du, hemengo txirrinduaria da, Gipuzkoarra, ikustera guretzat oso pozgarria da, eta, bueno, gure balorazioa oso baikorra da, hori bai. Bueno, guk saiatzen geha aurrekontuak lortzea. Aurrekontua lortzen dugunean, orduan saiatzen geha zenbat talde ekarri, zenbat etapa bai, eta 4 izaten dira, ez? Taldeak igual izan like MSI 20, azkenean 20 lortzen baditu presupuesto aurrekontu aldetik. Eta, bueno, zailtasunak izaten ditugu, segurtasun aldetik eta bueno, baina, bueno, azkenean itzulia eginda dago, urte pila bat daukagu, talde oso on bat daukat, naiz eta jende gehiago eskatu, hori bai, jendeak gehiago beharko genuke itzuli hau egiteko. Eta, bueno, balorazioa baikorra eta, bueno, eskerrak eman, esponsorai, Diario Basko eta instituzio guztiai, naiz eta Irungo Udala, Diputazio Foru Aldundia eta Ondarrabi, Konsortzio Bidasoatik guri eta nola ez, Irrizarre lan eta Orioko Udalari, esker. Eta aurten, bereziki nahi nuke azpimarratu, Irungo Udal zaina asko oso lagundu digu eta oso deportatu da, eta ertzaintza eta Guardia Zibil, trafikozko Guardia Zibila. Dator urterako begira, saiatu behintzat aurtengo nivela lortzea, hori izango litzateke helburua.